Kaixo lagunak, aurtengoan ere, aurrek urteetan bezala, halako bideoa bialdu nahi dizuegu, gure gonbidapena luzatzeko San Migelen urtero egiten dugun gurutzen egunean parte hartu dezazuen. Gure Pastoral Barrutiko parroki guztietako gurutzek, jakina, beti gonbidatuta zaudete, denak, eta hortik aurrera ere, nahi duen jende guztie eta denentzako tokie badau. Orduan, azken urtetan egin izan dugun bezala, aurtengo egitaraua berbera izango da. 12 laurden gutxitan abituko dira gurutzeak, uhartetik aiatzen den pistan dagoen gurbide gurutzetik. Handik prozesioan, ez da izerdien 200-500 metro, eta handik santutegiraino. Santutegin 12an penitentzi ospakizuna egongo da. 12 laurden gutxitan. 12 laurden gutxitan abituko dira. Eta 12an penitentzi ospakizuna eta nahi dunak konfesatzeko aukera izango du. Eta 12 meza izango da. Bertan gurutze guztiak bertan daudela eta hoixe izango da gure egitaraua. Eta besterik gabe danak gonbidatuta zaudete, jende pilo eharra juntatzen gean, eta hoixe, ongi saitu. Mikel gurea, gorde, Euskal